Pollo asado, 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 asado con ensalada. Buen menú, buen menú, buen menú, señor. Kaixo, gaur bakailau kokotxa plater eder bat prestatuko dugu. Bakailau kokotxak arrainaren buru azpikaldean dauden zati mamintxoak dira. Euskal Herriko plater tipiko bat da, batez ere garizuman okela debekatuta dagoelako. Errez eta hau prestatzeko osagaiak hauexek dira. 200 gramo bakailau kokotxa pertsonako. Oliba olioa. 2 berakatz ale. Angula kajatxo bat. Hasi aurretik kokotxak prest eduki behar dira. Horretarako, 24 ordu aurretik gatzak kentzen eduki behar dira uretan. Noizean behin ura aldatuz. Lehendabizi berakatza lapinetan txikituko dugu, eta sartainera botako dugu urrezteko. Geroagorako utziko dugu. Olio hori erabiliko dugu kokotxak egiteko. Sartainera botako ditugu, eta arat-onat mugimenduarekin prestatuko ditugu. Eta horrela, olioa konsistentzia egokia izan arte. Agertzen den saltza pil-pil deitzen da. Arat-onat mugimenduarekin sortzen baita. Sartainean dagoen bakailaoaren gelatinarekin emultzionatzerakoan. Kokotxak hartu eta lurrezko kasola batean jartzen ditugu. Lehen gordetako berakatzaz gainetik apainduz. Nahi izanez gero, angula batzuk friki daitezke olio, gatz eta kintilarekin. Gainera bota eta platerak zapore ederragoa izanez. Eta orain, ogi puska bat, txakoli eder bat eta gozatzera!